Ondarrura bidaiatuko dugu, ez? Txalupan joan bagintezke hainbat hobe ea bizena ondo esaten duen, Mijo, Lizartzaburu. Bai? Mikrofono horbilduko zu, bestela teknikariak bronka batako dugu. Bai. Ongi? Ederto, bai. Baduzu behintzat aukera ondarrutarrez egiteko, nineko nuke lapurtar itxian egin, baino ezakit. Bueno, helburu elkar ulertzea izango da, ez? Bai, total. Aipatzen nizun hasiera batean lodifobiaren aurkako podcastak egiten ari ginela, baina denborarekin ni behintzat konturatu naiz termino etza dela gustatzen. Baizik eta gorputzan hitzen aldeko ekintza, ezakin nola deitu daiteken, ez? Helburua hori delako, ez? Bakoitzak aski du berearekin eta utzipakean izan gaitezen zoriontsu. Alden enean behintzat. Esan dugu ondarrutarra zarela, Mijo. Bai. Ze gehiago esan daiteke? Oso galdera gatxera hori, ez daipa, ota 7 urteakat, ondarrutarrana, lodifobixiaz lotute adibidez, ez komentaru guela, ezinkabitu jardunaldixak antolatzen egon itxan, eta geroa, beste batzutatik, asamblea transfeminista diferenti eta militaten dope bai. Adibidez, esatearren. Hori da, Mijo, gaur egun? Beste asko bai, baina hemen bai, momentuz hemen bai. Zurekin batera horretaz jardungo dugu, ez? Lodifobiaz, adibidez, nondikotu zitzaizun topaketa antolatzea, ez? Jatunaldia edota nola ditu duzuzuk? Ezinkabitu zan... Ezinkabitu kolektiboa. Ixena eta gero jatunaldixak zine, Euskal Herriko leko jardunaldi lodixak antolatzeko hori. Estatu espainolin jaba eguazen referente batzuk, jaba eguazen gauzak martxan, Magda Piñeiro eguan bertan, Lucrecia Mason eguan bertan, Latinoamerika tipe bat ozen, Deixa, Virgilito Bar, eta Laura Contreras, da Alan. Eta, orduan estatu espainolin hasi izan, como borroka bat aktibatzen, bereziki emakume latinak erunbena aurrea. Eta orduan hor, nukleo bat sortu zen, antolatu benak lehengoko estatuko jardunaldi lodixak Madriden izan zile, las gornadas de Txuzin, gordi buenas, gordi malas, parkatu. Gordi malas, bai, bizkaso bat atorrena. Punktoke bat. Bai, zezan, justo gordi buena konzeptu sortzen ebilen, zala, neoliberalismuk sortutako merkatu nitxo bat jente lodixantzako, nun plus size eta body positive mugimendun eraginez, eguazen erakixateko lodixe, baina onargarrixe sistemiatxik, eta horrek zin las gordi buenas. Eta horrentzako erropi eguan interneteko denda komertzialetan, eta horrentzako beste politika batzuk aplikazin. Horrek gorputzak izango zin inklusibidade diskurtzutan sartzezin gorputzak, zile atzanin gorputz lodi oso heterosexualak, nahi dut esan handixa pai, baina Brasileko konkretutan jarritxe, bai popan, bai titixetan, horren beste kaderan, hor jolasak. Eta orduan gordi buenas horrei erantzune, horren asimilazioi aleginan erantzun bat izan zen gordi malas, sortzi Madriden nien txan izan, nien txan antolakuntzan, ni usua esan jun itxan jardunaldixeta kolega bateaz, Pira, hola. Eta hoxe, da orduan bertajun ginen, claro, guk pilo bat ikasi gendun, lodifobixin ingurun, baina gure marko Euskal Herrixera. Orduan, helburu zan, bizkat zelan ekarti hori Euskal Herrire, zelan lurreratzi hori Euskal Herrire. Eta transfeminismun ingurun eguazen militante lodi batzun hartin, bizkate hasieran berbetan hasi ginean informalaua, pote bateaz, eta momentu puntual baten, momentu postpandemiko baten, bideo dei bat ingen duen, eta hortik aurra ezinkabitu antolatzen hasi ginean, Gernikan iraili 2022an jardunaldixak egin zine arte. Pixka eta hau zabalik utzi nauzu, gordi buenas eta gordi malas, zenbateraino iristen diren sistema eta merkatuaren tentakuloak. Bai, atzanin, bizkat jaraueien terminutan, ontsi momentun, sistemia legintzen dabilez, dominazioi estadistiko formak sortzen. Da, dominazioi estadistiko horretan desbiazioi txikixak onartzen dabe, inkluso merkantilizatzen dabe. Ikusik politika LGTBIQ+akin ikusik honekin kontukin, ez da arazo handirik gizartin parte txiki bat hartu eta horrekiko politika merkantil espezifikuk sortu bazeike. Hau da, zure gorputze onargarrixera
transmariboiu basa baina sistemiai balixo batzazu, jo que se, Madrideko orgullun juteko karroza baten, ero Israelea juteko porretan. Zure bikotiaz, lodion argarri batza, esten zinoi batzuk erosten bazu, eta oso mona juten basa, eta xeineko erropak erosten bazu, adibidez. Osea, bai, alegintzen dizeo zelan, inkorporaten horrek gorputzak, inklusibidaden diskurtso falso bateaz, oprimidun merkantilizazioi batetzen. Zurikeria. Zuriketa ariketa bat, eta horreaz batea, etekin ekonomikoa tateko jardun bat, klaro. Beraz, Euskal Herrian antolatu zenituzen jardunaldiak, momentuz lehenengo edizioa izan da. Pentsatzen duelako nekeza dela. Bai egixe esan, pasada bat izan zan ze, ez da izan militante gina, baina 10-15 bat, eta bertan 300 pertsona bat uzin. 300 pertsona denak ezin lodixak, baina bota 200 bat lodi ba eguazelak itxien, ez 200 ez gixon, emakume, boiera, trans, marika, lodi ba eguazen bertan. Eta orduan, como lokura bat izan zan ginen, jentek itxixantzako sortu zan eventu, etxugotzat. Beharra bazegoen, ez? Esanet, 300 pertsona Euskal Herrian elkartzea lodifobiaren inguruan, ez da makala? Bai, bara beharra, dalako borroka bat ondiokan ez dan aktiba Euskal Herrixan, baina zapalkuntza bat urte asko darune martxan. Orduan, jentik hori ikusi banin nire ustez interpelata sentiu zan, ez bakarrik jardunaldixetan parte hartzea, baizik eta euran bisipen hori politizatea, zeu zelan. Eta zure kasuan, Mijo, geroztik, takit nola eraiki duzu lodifobiaren kontrako mezua, ze azken batean zuk hitzaldiak edo tailerrak ere eskaintzen dituzu, diskurtso bat daukazu, ez? Azkenean bazara aktivista. Bai, egona horretan, egona formato kolektibo hauetan ezin kabitu morun, egona formato individualetan hitzaldixak emoten, betire agradabli haua baina lan gexe eskatzen da kolektibo. Eta, bueno, nik alegintzen azena etxen da, como salto bat emoten gure esperientzixak relatatetik, ez? Ero gure bisipena jasotetik, marko teoriko bat sortu alixatea, hau azaltzen da bena, da sistema interpelaten da bena, da besteleko batzuta emotetzana. Hau da, oso importante irizten gazta erosin movimiento politikutan, ez? Como momento primigene hori simil bat jarteko adibidez, ez? Hau momentu feminismo nazi eretan, nun emakumik bat ezin esateko jode ban iri bortxatu inabe, ia ban euri beba, ia ba, tal, honek kontu danak, como hori momentu oso importantire, baina gero zu patriarkatu formula bizo. Osea, bizu definiu zein jan ezaxe, bizu definiu zein jan sistemi, bizu definiu zein jan dominazio espezifiko formatu, eta orduan hitzaldixetan alde azena etxen osera, ez? Como bisipenak alde batea lagat, ero bisipenetan oinarri txute, ez, bisipen kolektibo horretan, teorizazioia sistema lodifobu salatzea erutea, ero horrex erutea. Eta zu noiz hartu zinen lodifobiak zeharkatzen zintuela, zuzeu pertsona bezala? Ni beti xana lodixeumetaztik, orduan ez dakat oroitzapenik bisitxa bateaz lodifobisa baik, baina izendatu, hortxe momentu inizialetan, 2015 bueltan, Lucrecia Maso, Magda Piñeiron da lana ezautzen hasi nitxanin. Hau da, violentzia lodifobu ezautzen eban, baina lodifobixi dominazio sistema morun, ero zapalkuntza sistema morun, ero hori morun, 2015 bueltan, beste behin emakume latinak ez datu espainolea karretxako lan guztiatxik. Osasun gintzaz galdetzen baizut, Mijo. Onera gonbidatu ditugun gehienek, denek ez esatearren, berdin du zauri batekin joan behatzean edo eta tripako minarekin, erantzuna beti da berdina zuek ja diskurso politizatu batetik, pentsatzen dut alegintzen zaretela ere sendagilengan eragiten eta beraien mentalitatea gehiago zabaltzen. Claro, horretako lan asko enbikosan. Osea, ez da izan esplika, ontxe momentu militantzia autonomo formatu finantziazioi baikutik, gure eragin osasungintza publikun bakarritek, gure diskurtzu jarraitzen daben horrek, egin leiken aldaketa individualak. Baina bai pentsaten dut honekiko alko zile aktiba politika espezifiku, politika publikuk eta gauzasko enbiko zilean. Justo, lehen komentaten egon ez, momentu baten, baina nintzako debate oso interesante bat loditasunan ingurunia gorpuz lodixeran patologiku ero anomalu. Atzain anomalixa danak ez di patologixak, hau da nik eukin eik ezeigarren behatz bat, eta ez da inolako problema ikorreaz, anomalure, bai patologikure ez.
Orduan, dudire, ia lodifo bixiran gaixotasun bat, ero gaixotasun arrisku faktore bat. Vale? Diferentzi zen izango zen, bat gaixotasun erala bere baitan, eta beste gaixotasun batzuk heltzen bagatzu komplikazioik sortu altzun faktore bat. Klaro, ze pasaten da, gaixotasun arrisku faktore askora zela. Erreti, bai erati, bai entorno kutsatutan bizitxi, ez honek konto danak gaixotasun arrisku faktoriti, baina honetan ikusten dugu ez dela emoten individualizazioi, kulpabilizazioi eta epairik eta lodifobixin kasun bai, etxen da. Hori espara gaixotasun bat. Eta gaixotasun bat para, dakagun hori izango zen, osasungintza publikun beharra aldarrikatzeko autu. Hau da, gu gorputz gaxu baga ulertzen dugu osasungintza publiko sistema baten gorputz gaxu horrentzako tratamenduk, tratamendu espezifikuk, analiz espezifikuk eta makinaxa, hori etxeko makinaxa espezifiku sortu biko zala. Orduan, hortxe zentzun, bai alegintzen ga osasungintzin alorra lantzen, baina eragin izateko benetan politika publiku biri eta presupuesto handixak eta borondate politiko handixak. Esan behar nizun presupuestoa bideratu daiteke, baina borondaterik ez badago alferrik da. Zer sumatzen duzu? Lehengoko gauzi, kontzientzia falta handi bat, eta gero gure partetipe bai ez duela inori lana. Usakeu pestu behin lana ez da izenei halko zinezanez, baina medikuntza elkarte diferentita, ero partido politiko diferentita, jun eta esateko entzun behatu. Plan estrategiko bagoazen garatzea, osakidetzan dan sesgo lotifobu eraldatu alixateko. Hau da, ez da egon hurbilpen bat hortik lodixakana, ez elkarte medikutatik, ez partido politikutatik, baina egixera alrebez eta bestale hon. Galdetu nahi nizun epaiaz, ez? Esan duzu denbora guztian da, hola epaiketa. Gauza bat egin, beste egin, gauza bat jan, beste utzi, gauza bat hartu, dena delakoan. Bai. Atzanin Magda Piñeirok adierazten da benin, ez? Como lodifobixin hiru zutabik, zutabitako bat estetik izango zan, estetika lodifobu, gorpuz lodixe, baitzuzixe, alper, tal. Gero beste zutabi osasungintz izango zan, ez? Gorpuz gaxu, baina nintzako zutabik importantien ara zutabe morala. Ez, gorputz okerran, idei. Eta orduan gorputz oker horrek epaixa jaso birau, pentsaten gainea, nahi zutezan, egoera itxarrenin, simplemente violentateko eta okerra lagogarazteko, eta egoera ikonenin pentsaten epai horrek, engortzela horrei gorputzai, beran demagun elikadura rutinak, ero beran kirol rutinak eraldatzi, eta hortaz ja gorputz onargarri bat bihurtzi. Hau inoiz ez da pasaten, epaiak sekul ez dabe hori etxen. Baina bai reforzaten dabe, hoxe gorputz okerran idea konstanti, kriterio moral lodifo batzukin, klaro. Galetu nahi nizun, baina ez dakit erantzuniko te dagonez, ea garaiak aldatu diren, ze batzutan ikusten da, ez, feminismo aipatu dugu, eta Euskal Herrian, mugimendu feminista bada norrez, badu ahots bat, baina ez dakit lodifobiari dagokionez nizari mugimendu feministari ezer leporatzen, baina esan nahi dut ez dakita ez lodifobiarekiko garaiak aldatu ote diren, alegia, ea belaunaldi berriak ahaldunduago datu zen esateko ni hau naiz eta zer, edo oraindik ere pixu handia dagoen. Egixera estadistikak behatzen bazu eta bereziki adolescentzixan lodifobixik sortutako gaixotasunak areagotzen da bizela. Hau da, TCA kasuk euskeraz edan di, elikaduran azmenduk. Bai. Elikaduran azmenduk areagotzen da, bereziki adolescentitan hor zentzun, arazuk hortxe jarraitzen dau eta ez da aldaketan dirik. Baina gero bestalde ikusten barau mugimendu politikun artikulazinoi, egixera ontxe momentun artikulaua gazela. Ixan WhatsApp talditatik, ixan asamblea txikixetatik, ixan ja erabiltzen ez duen WhatsApp talde gigantitatik, baina ja bentsat alkarra esautzen dugu eta bakau nozinoi bat. Eta bai irizten gazta adibidez Euskal Herriko feminismun lan baten jela eta bentsat dala zeo zer presenterana. Zapalkuntza ardatz bat gexau amorun, mugimendu feminista orokor horretan. Orduan, alde bisataz. Entzun izan dizut, mijo, beste podcast batean gertatu izan zaizula
Pertsona ez ezagun baten aurrean jarri, eta sentitu izana desagertu zarela, ez? Zu zeu identitate eta pertsona bezala. Parekoak ikusten duela lodi bat, eta kitxo. Bai, nitzako hori gaur egun ja ez da problematiku, porque hori bebana, gauziret dala subalternungan beti pasaten dan zehose. Dala gorputz subalternu sekule ez dala isegexa beran subalternidadetik arratagoa, ez? Eta hau adibidez oso argi ikusten da produkzio kulturalin. Produkzio kulturalin ikuste zualde batetik lodifobixin estigmatizazio irrigarri bat, ez? Gorputz lodixeran patetiku beti jaten dan, horre gauza dan, ez? Imagen hori del gordo con el bocadillo da alan. Baina gero adibidez ikustezunin horren kontrarrelatuk etxen da bizenak, ez? Etorten gazta adibidez zertitalako xe pelikulak, gero alan, ikusten duen gauza bakarrara violentzia ekstremo bat, ez? Gorputz horrekiko beran loditasune atxik. Hau da, pertsonaje lodixati ero irrigarrixak eta ridikuluk ero drama absoluto bat. Baina ez da urteten, ez? Hortik. Hau da, ez di pertsonaje batzuk daukenak beste bisipen batzuk, beste ege batzuk gurutzatetzenak. Eta orduan, generalin hoxe pasaten da, ez? Diferente morun isendaturan gorputz horretan, berangan diferentzi xirela dana hartzen da bena. Grabatzen hasi baino lehen ere, esan duzu zaila edo ia ezinezkoa dela ama eta alaba baten arteko harremana ona izatea gaia sendatua ez balin badago. Bai, hau de etxo izan zen ezin kabitun era kolektibun enjako hausnarketa baten ondorixo bat. Konturatu ginela momentu informaletan, derrepentin, nik ez dakat amaz harreman ona, neup ez dakat, eta derrepentin konturatu ginean patroi antzeko bat eguala. Ez ala estadistikamente normala, nahi zut esan, zeietauk harreman ona amaz bebai, ez, como gauza, familixako oso gauza komplejuri. Baina, horren barrun ikusi gendun patroi bat ala hor. Eta patroi horretan ikusten duenara gurutzaketa bat lodifobixin eta patriarkatun hartin, nun patriarkatuk ardura dana emotetzen amai aurran zaintza hori albidetzeko aurre eruteko, eta aur lodixese oselan aman frakasun irudi bat izango zan. Orduan, amakume horretan ikusten da benara, beran frakaso soziala, ume horrek amangan ikusten da benara, retxazu ez, berarekiko, eta hor sortzen di harreman oso komplejuk eta oso insanuk. Eta nitzako movimiento lodi aktivistiken biraben, eroi leiken, ez ez dakau necesariamente gure familia heterosexuala ondo erun biharrik. Yeah. Baina lan interesante bat etxeko izango zan, dualidade hori ulertzin nun. Egixeran, amak askotan agente gordofobo oso importante bat izaten dizela, baina agente gordofobo hori patriarkatuk sortura ben polizixa, moralan polizixa bata. Liburu bata, Donzelotena, La Policía de las Familias deitzen da. Zeona? Da, bertan adierazten dau bizkatez, como horrek ideak dezelan, familia langili eta familia langilin, familia burgesan ere duzartu nahi izan zanin, hau da, amai eta umik eta inorrez gexa, amai emongekun paper bat zala familiako ongizati kontrolati eta hori botere txiki bat zan. Hau da, senarrai esati ez moskortzeko, aurrai esati ez loditzeko, ero ez drogateko. Hau ez Donzeloten kasun, sino ja adibide aktual hau eta jarritzen. Ustezko euskal matriarkatua. Bueno, es que se lo cuenten a otra. Bai. Eta aipatu dituzun horiek, mijo, orduan hau da, lehenengo jardunaldian, ez? Espazio formal eta informaletan sortutako solasaldien ostean, bai. Ateratako ondorio bat, baina bete-betean jotzen du hola, paf! Amatasunean, eta igual gaur egun ere gurasotasunean aita sartu daiteke? Ez. Ez, de hecho, egiz esan ez da, nien agente heterosexual asko azarremantzen nik ez dut, neuraitak endut ez dut beste aitaik ezautzen. Hori begixera. Baina adibidez, Euskal Demokrazia Patriarkala etorten gazta, neurtzen da bene dato diferentin bidez zaintzan dedikaten dan den porietak gixonak ez di dedikaten zaintza zehosek exalena baino, baina beti zaintza ludikun, beti alako kontutan, ez to pentsaten sinceramente gixonat izenik, umi endokrinur eruten da bena, eta ero dietista, ero alako prozeso dana jaten da bena, eta hor dazenak hori etxen. Claro, honek zetxen dau, askotan aitaz harreman hobi eukitxi amaz baino. Hau da, amara derrigortzestana dieta estriktuk etxea, eta aitara sekretun, boio bat erosteztana. Bai.
adibidez, ez, orduan aita guaire, aita permisibura, aita, ez, askatasun eremu bata, eta amara... zorroztasun. Bai, zorroztasun eta agente prohibitibori. Patriarkatuko horretxe lekuk emotzelako. Da hortxe zentzun irizten gaztain justu amarekiko kulpa hori sortzi, de zu agente gordofobo bat izan za, tal, como irizten gaztauneko ez denak revisen birouela. Beste behin esan da, helburu ez dela gure amakin ero familixiaz harremanak osatzi, ez da gauztan gure familixia heterosexuala ondo erun, baina interesanti izango zen harreman hori aztertzi bereziki ikusten duguelako mine eratzen dabela, bai sujeto lodixin, bai euran ametan. Lodifobia mai gainean dago, eta bereziki emakumeengan edo emakume sentitzen direnengan, ez? Eragiten du, izan lodi edo ez. Bai, guk hori beti azaltzen dugu, como Foucault kartzelin adibidia, Foucault kartzeli oso era naif eta infantilizaun hartute, claro. Ez, baina idea hau de kartzeli ez da bakarrik barrundasenak zigortzeko, baizik eta kanpundasenak disiplinateko, kanpundasenak delituik ezetxeko, ez? Guk ulertzen dugu dualidade hori bixiroguela emakumikin, hau da guga gorputz lodixen, gala gorputz monstruosu esasena izan bir, eta horren infrentzu izango zan emakumin bilurre gu bihurtzea. Hau da, gorputz lodixa jasoten duen biolentzisi ez da horren beste, gorputz lodixa violentateko bakarrik, berezikire emakumink osotasun indisiplinateko, emakumin gorputzargala disiplinateko. Aintzen pentsatzen, hau, nire inozentziatik, nola esan duzule, no? Mujer buena, gorda buena. Gordi buena. Gordi buena. Jo, hor bazien marka batzuk, ez ditut esango, seguro zau zaituzula osongi, beraien publizitate karteletan, tala, pues ja, gorputz anitzagoak, ez? Erakusten zituztenak, eta nik garaian pentsatzen nuen. Bai. Bitu ze ondo. Bai. Baina, klaro, esan dituzunen, beraiek loditasunaren baitan hartzen dituzten, edo hartzen dituzten kurba konkretu batzuk, arrazoia duzu. Bai, bueno, atzanin neoliberalismo vertiente bata, ez? Lehen aipaturotena, osea, neoliberalismok ikusten dau, historikamente marginata izan dizen sujeto batzuk, zeo zelan, sistema aldabela bir sartu konsumun bidez, hau da lodixan kasune, estenzinoin, produkto dietetikun, kreman, emakumiei jartetzen korse eta alako, elemente diferentin kontsumun bidez, eta orduan horrek aprobetxatzen dau sortzen sujeto bat bisitxi parkatetzena, zeo zelan. Hori xango zala lodiona. Eta horren beste aldin eukiko ondun loditasunan representazio klasiku, dala pertsona bat itxusixe, ez da bena beran higieni zaintzen, ez da bena, como gorputz jarreri alako zeo ze xango zan, da bestin alako zeo ze, ez da. Orduan, hori momento bat izan zan, ikusten gabizenara hori bai neoliberalismo inklusibo honek bizkat maskarik entzen da bilela fastismoaz, bizkat orduan ikusiko, ez, zein ez edertasun kanon barri sortzen da ben. Bai aitortu birdotenara, eredu honek ez izanarren askatzaigik eta ez izanarren iraultzaigik detxukotzat, hau da, ez da be aldatzen regimena nun gorputz lodixe ez da non argarrexi da gorputz argala bai, simplemente arau ampliaten dabe bizkat eta orduan, ja ez aixan bir kompletamente, ez, inolako gantzi paiku onargarrexi xateko, arau irekidura horrek egixera jente baten bizitzi bizigarri xauatzen da bela. Hau da, nire borrokin helburu ez da denda kapitalistetan nirikabiako aztan erropak eoti. Baina egixera barazenin nire bizitzi bizigarri xauarala. Ez da bardine beste jente asko az da, beti adibide bardine zaiando, baina ni ja sartzena. Eta akordaten ani minitxanin eredu oso argala zala. Kate Mossan eredu, ero, ez, como alako Naomi Campbell zan, ez? Bai, modeloa. Bai, como argaltasun titiripaikuk, ipurdiripaikuk, ez, como honek elemento danak. Nire adolescentzixan ja hori eredu aldatu etxenda zeo zelan, ez hartzen di como Kardashian, Cardi B, como alako beste eredu batzuk, nun ipurdi handixago ikusten dizen, nun titi handixago ikusten dizen, gorputzek suberantiago ikusten dizen orokorrin, beti argalak eta operata, hau da, hau genti ez da lodixe, hau gentire argala da, gero titixak eta popi jarten dau. Baina egixera, horrek ekarrira bela adibidez nik ikusti gaztek institututan, xortakin ipurdi handi bat eukitxe, eta hori genti nire adolescentzixean, 2000 eta 10 garai horretan, pasako ban instituto guzti sudadera bat lotute ipurtixez ikusteko. Orduan, ez da gure helburu, baina bueno, horrek mugimendu bizigarri xau atxen dabe bisitxita, orduan, jazta, aurrea.
Egia da, galdetu izuenean, garaiak aldatu ziren, hori nuen burutan, ez? Ahalduntze hori hortara lotzen nuen, baina egian da gehiago, bizimodua errazten duten aldaketa txiki batzuk. Bai, eta ondoraz, eta interesantiti, ikusti ez, como zer eragin dauken horrek gauzak. Baina, klaro, eske gure helburu arau apurtzir, ez, arau pixka zabaltzi. Orduan beste leko baten gehatzen ga. Eta mijo, zuk filosofia ikasi duzu? Bai. Pentsatzot horrek ere mandizkizula tresnak edo... Bueno, depende zena izunein. Osea, adibidez, como lo difo bixin esparrun bile gauzara zetxeko. Ulertzez tazu, adibidez etorten gazta, jo kese, kolega batzuk argazkilaritz ikasira benak, ez? Eta orduan gorpuz lodisa retrataten da bizenak eta tal, eurai argazkilaritzi bai emotze, ez? Como lo difo bixi lantzeko leko bat, da niri filosofisik emozta beste leko bat hori lantzeko. Ixan leikena, ez? Beti alegin teorikua, sistemikua, ero alan ulertzeko alegin bat, baina... Bai, feminismuk igual gexa. Bai, eta honein doktoretza bat egiten nahi. Bueno, igual ezin da esan, zuke... Ez da sekretuta, ez da... nahi zut esan. Bai, ez dut pregoi botaten eta ez da sekretu. Beraz, pentsatzera denbora asko, bideratzen duzu egunean zehar? Bueno, gaur egun ez da bape prozeso romantiku, Ez, paperrak irakurtezu inglesez eta gero laburpenak etxezu. Osea, benetan ez ez dela... hau da... Gero guaira, ez, como paper guzti horrek irakurrite gero eza esuna, behatu, klara izan, baina prozesu ez da romantiko, ez da huidei de filosofu pipiaz de seixan gora, ez, que ba. Romantiko aipatu duzula, Ondarrotik Donostira herrizaldatzea, ala beharrez edo? Bai, parte baten filosofiako fakultari Donostin dalako, da beste parte baten sexilio bat, obviamente. Sexilio, bai. Bai, nik ondarru asko matxerot, ez? Da nahiko txobinista ondarrutarra nahalan intimidadin da bizerbezaz. Baina hortik aparte ni ezin eike bixi herri baten un erasotzailik pitzitak erregalaten da zen gentiai eta, bueno, gauza diferentik onartzen dizenez, nitzako ez dizenak onargarrixak. Bai, ez, ze gertatzen za, ez, Jesus, leku askotan esaten den bezala, edo gizon askok esaten duten bezala, jada ezin da ezer esan. Claro, ojala. Bai, baina esaten jarraitzen dut eta ez dago arazorik. Eta hori herri txikitan berezik ikusten da. Osea, nahi dut esan, zema talde feminista desagerturi herri txikixetako erasuk ezin gizelako kudeatu. Horren beste enkizaten dalako gauzi, zure militantzia guzti bihurtzen dela gerra bat zeu herrixan kontra. Erasotzaia laguna delako. Bai, claro, laguna herri guztiarena, edo militante guaia, edo taberna baten taberna ezagun baten jabea. Ez que berdin du. Ulertzez da zu, gero agertzen da erasotzaile bat, eta ez bada ja berez aurretik marginazio sozial iturri bat zuela pertsona horrek, pertsona hori ez da marginatzen. Beti negatzen da, beti dago zerbait, baina ez. Eta sin más, nik ulertzen dut, baina ez dut nahi alan bixi, porque amorra handixe sartzen gazta. Bai, normala da. Bai. Ez nuna pentsatuko da sexilioarena. Bai, beste motibo batzuk atxipe bai, nik ondarrun suertez bakat komunidade queer bat, bestalde eskualdi mehantolatute ga, leharti baiko desbiautakau, ordun, bara zeo zer, baina niri Donostik albidetz ez danara jente heterosexualaz kasi esarremantzi. Eta hori joia bata. Grabatzen hasi baino lehen esan dizut, edo galdetu dizut, askorentzat referentea otezaren, eta ez beti da lotxa da apuro ematen du norberataz hori pentsatzea, baina erantzuna baiezkoa da. Osea, nahi zut esan, ezke depende referentek zen nahi raben esan, baina nik ulertzen dut Euskal Herrixan ez gazela jente asko ixen da bizena zaulantzen. Ez, ixen da bizenaz nahi otezan, arpexen moten publikoki era individualizatu baten. Eta nik jaurte batzut darut hau etxen orduan ulertzen dut, bai etzalko sala erantzun zeo zelan, baina beste behin bebai animaten dut como genti itzaldixak emote honen ingurun. Porque benetan iristen gazta gazela borrokin hain fase germinal baten, eroseinek aldabela aporta borroka honeta, eta eroseinek enbiko bala publikamente berba honen ingurun.
Ze gaina nion nahiko kantzatana, osea, herri txikidan eta juten... Bai, behar duzu releboa, ez, laguntza. Bai, zeo zelan bai. Eta ez da izlan esplika. Ez da, osea, ez etorten gazta como kanputik elkarrezketa ikusten tipo, esan ez, eta da, ja, nani, bai, osea, ez da hori, baina niri gustako aztan, klaro, nik ez esati beste jente bat martxan da negin. Bueno, hori pasabitxartin ikusiko zein, baina urten gora jenti, pile bat referente ongori 10 urte barru, eta jentiken gora ubidi, seguro. Zuri eragin dizu kalterik, zerbait eskorrik eragin dizu ahotsa altxatzeak, lodifobiaren kontra ahotsa altxatzeak? Ez. Zixetako bez, gaina, ezke kondu hartute lodifobixi xiltasunin, ero eskutun bixitxi mierda bat ala, ba publifikatasunin ja, ez dizenak, jo, zer, bi matxirulo Twitterren. Hori izan behar nizun, sare sozialak erabiltzen dituzu? Ez. Hori erabaki bat izan da. A ber, niri sare sozialan bumak pilaztan bizitzako fase anarkistiagoa baten, antidesarroistiagoa baten, eta ordunen itxan trenea sartu. Eta orduan onja ena bereziki hor. Eta egon zen gitxixe, bueno, egu fragilera. Eta sare sozialetan oso esponiutera. Eta nik ez dakako hoik Markel 72 astelena jodiuteko. Osea, orduan, hor. Grazia handia egin dite Markel 72. Bai, gainera esan zen lleba perfile. Osea, Euskal Medixu kontsumiuten da bena, eta beran denpori inbertiuten da bena, Euskal Medixu horretan mierdi zartzen. Bai, así. Eta gero oso graziozurela, porque ikustezu... Que grazia. Bai, ez da... Oxe, como grasitxistan ara, como gero ikustezule nahi zute esan, ez? Porque betiraz... Osa, baakat konto sekretu. Bai. Bueno, baier konto batzutakat, gauza batzuk hori txeko tal. Ez, eta orduan derrepenti nazteza ikusten, era, ez, como narzisista eta ansioso baten, zein jan kritikatzun hori pringau, eta derrepenti ikustezu zeure kolega travestixa ibe kritikaitzala. Derrepenti ikustezu, osea, ulertzeztazu, como atzan inda la gente... Aspertzen da. Reakzionaxu, machito reakzionaxuk, ez daukenak iso nahu etxeko disidentzia heterosexual, nahitzu esan queer, lodi, freak, diska, erosein motatakukin sartzi baino. Orain askotan aipatzen da, edo gomendatzen zaigu, gure konfort gunetik ateratzeko, eta saiakera berriak egiteko, eta bar. Baina hain dira onuragarriak espazio seguruak, pentsatzen dut zuk ere pertsona lodi bezala, baduzula, zure espazio seguru, ez? Eta zergaitik atera hortik, ez? Bai, ni bereziki, eske depende zen airoen esan espazio segurutik atatiaz, depende zen airoen esan espazio seguruk sortziaz bebai, ez? Osea, nitzako espazio seguruk oso beharrezkuti eta lubaki, ez? Antzeko baten formi hartzen dabe, baina importanti borrokire. Osea, ezin gageatu espazio seguruk sortzen bakarrik, importantire... eta ez konfortzonatik urteteko, nahi zut esan, porque badutan antzuk edatzen da, urten konfortzonatik zer, pikateztan jertz bajantzikot? Simplemente pikateztan, osea, ados konfortzonatik urteti hori produktiburan borroka politikurako. Hau da, konfortzonatik urteti zeixan gozan adibidez, bajuti erakunde mediko diferentikana esatea, hola, behatu entzun, zue gordofo usazen, igordak dibiztina, pentsako protokolo medikuk iguale, nire horrek ez doan alperguri motezta. Osea, baina igual konfortzonatik urteti hori bara, bai, enbiko zan. Konfortzonatik urteti hori bara adibidez, jo que sea, zeure kuadria heterosexualaz oporreta juti eta bikini bat jazti piztina, hotel random bateko piztina baten, inkomoda sentitu da zen bitxartin, bueno, hobeto sentituten basa, baina zinote aporta ez jun. Osea, bai. Pentsatu duzu bigarren ediziorik antolatzea? Bai, egon di ideak, gauzire, horre debatita zela militantzia danetan da zen morun, jente batek esaten dau, atzanin, helburu ez dala jatun aldixak izan zin lako makroebentuk sortzi, baizik eta militantzia hori egunerokotasun errotzi, eta beste jente bate pentsaten dau ez dile inkompatiblik ero horirela. Eta nik ez da gatoso argin un posizionaten da zen, orduan... Biak daude ongi, ez? Bai, hortxe zentzun, eta ontxe momentun gauzi bizkat... Bai, paralizoatara esango gendun. Osea, ez zentzo negatibun,
Baina, bueno, ez da nahiko injar jardunaldi batzuk antolatzeko, ez da nahiko injar asanbladak horitzeko, orduan gauza espontaneuk sortzen duz, eta seguramente momento baten baien gori. Biharren jardunaldi batzuk injarra eta gogurarin horretako. Zagit galdera hau zuzen dagoen pausatua, Bestela, zuzenduna ezazu, lodifobiak badu generorik? Bai, obviamente, claro, danatauke genero sesgu lodifobixipe, bai. Atzanin ez da bardine, ez, emakume sozializazio, irokixo sozializazio, ez da bardine, desirin sujeturo, desira objetu xati. Ez? Adibidez, emakume lodixan gan sortzen dan hori. Claro, nire oso graziosu irizten gazta, baina emakume lodixak desiratu xan dou denpora luzez emakume argalak isati. Eta emakume argalak isati mierda bat abe bai. Osa, nahi zut esan, ez da desiragarri xe klaseko futbolista guapuaz ligati. Ez da desiragarri xe etengabe, uli zaintzen egon birrixati, porque zure rola guapinera eta orduan beti mantendu bizu hori. Osa, di gauza asko ez dizenak, bape desiragarrixak, zehatzanin subalterna lekuz ere desiratzezunea. Hau da, zut desiratzezu, zapaldun bigarren maila bat, zerga desiratzen, geuri behako sati bestiei morun. Oso gauza nazto zuren. Gizonan kasunez urat desiratzen da benara macho alfa dominante bat isati beste bat gexa baino eta ez puto gordo bat. Sentiuten dut. Ez da nire borroki. Bai, bai. Ez da zure borroka, baina ez da gizarte mailako borroka bat ere, ez da ipatzen. Lodifobia maskulinu? Bai. Ez pentsa, Bai, porque bakixu gizonak espazua ipatzen, jenti nerviosito jarten da, osea, bai. Zurekin esponja bat sentitzen naiz, entziklopedia bat zara niretzako, Jo, lotzatuina. Bai, zera, esan nahi zute, nik ez dut dudatzen gizonek ere sufritu dezakete. Bai, neupe pentsatzen dute. Esan duzunean ez, aipatzen ezpadira urduri jartzen dira. Bai, baina hori beti. Bai. Gero lodifobixin barrunbe, movimento lodiaktivistin barrunbe debatitaz, Osea, batzuk bai sartzen dabe gizonape bai, eta ulertzen dabe detxo hori argudixo bat alabe bai lodifobixi zapalkuntza autonomo burun konsiderateko, eta ez emakumin gaineko zapalkuntza estetikun atal bat. Ni pentsaren do lodifobixi zapalkuntza autonomo burun postula leikela, ulertute gizonape bisira bela, baina ulertute ni borrokatukoten sujetu ez tala gizonakin batea. Porque, beste batzu guratzte bai, osea, transfeministi nitzako zuzen hilotzen da. Bai. Podcast ontako gonbidatu batek, June 13-ek, guaixen lan egiten du, ez, aldizkarian, eta joan den udazkenean sari bat irabazi zuten portada saria, tokiko edabide kantolatzen duten txapelketa batena, eta saria jasotzean Junek esan zuen, ertzetako gorputzontzat garai gogorrak datoz. Bai. Zure ustez? Ez que, claro, depende zerreatxik gazen berbetan. Ez dut ezautzen Junek ze kontestotan esaten daben, ez dut esaten zetal, baina batzutan irizten gazta zuritasun nahi pasaten gazkulek gauzak geuri afektaten azten dizenin derrepen izan dugula. Bai, da, tipo, damen garai gogorrak eoten da, bai, beti da nik ez, depende ze gorputzentzako. Egixera bai egazela hoxe ez, aldaketa hori moten, de neoliberalismo inklusibo merkantilizante batetik, fascismo, como normatibidade klasiko batea, buelta etxen daben batea, eta garai gogorrak izan gori, baina garai gogorretan egon gabetie. Beti? Bai, claro. Mijo, ez dakit zerbait gehitzeko gogoz gelditu zaren, erantxiko zenuke zerbait? Bakarrek insistiute harren horretxetan idean, de benetan, osea, eroseinek Magda liburu irakurritxe, beste erosein liburu irakurritxe. Aukeri bauke beran herriko gaztetxin, beran herriko tabernetan espazixutan itzaldixak, tailerrak, proiektzinoik, inkluso, antolatzeko, animateko, porque mereziraben lan bata eta asko aportatzen dago. Eskerrik asko, gure gana etortzeagatik eta nahi duzun arte. Mi esker.